zerrendako lehenengo puntua. Mozioa Pello Urizar Karetxe EH Bildu taldeko legebiltzarkideak aurkeztua. Aurrerantzean Euskal Autonomia Erkidegoko egutegian urriaren 25a jaieguna ez izateari buruz. Eztabaida eta behin betiko ebazpena. Proposamena egin duen taldearen txanda. Urizar jauna, zurea da hitza. Ekimena aurkeztu taldezteko. Presidente Andrea, legebiltzarkeak, lehendakari, egunon. Maiatzaren 24ko osoko bilkuran argi gelditu zen enplegu eta gizarte politiketako sailburu Aburto Jaunak emandako erantzunetan oinarrituz, Eusko Jaurlaritzak Euskal Herria Bildurekin bat egiten duela esaten dugunean urriaren 25ak ez duela Euskal Autonomia Erkidegoko herritarren gehiengoaren babesik biltzen Euskadiko eguna ospatzeko. Osoko bilkura berdinean adostasun handiagoa lortuko lukeen beste egun bat aurkitzea beharrezkoa dela esan zigun. Horrelako ospakizunek gizartearen gehiengoaren aitorpena eta babesa behar dutelako eta beraz eskua zabaltzen zuen beste data baten inguruko eztabaida ireki eta adostasuna biltzeko. Ba bueno, eskaera erantzuteko intentzioz gatoz gu gaur, Euskal Autonomia Erkidegoko gizartearen gehiengoak aitortu eta babestuko duen data bat mahai gainean jarriz. Hots, abenduaren 3a, Euskararen nazioarteko eguna mahai gainean jarriz. Euskara da, euskaldun egiten gaituena dio esaerak, eta Euskal Herriari Euskararen herriare esaten zaio. Hori horrela izanik, zalantzarik gabe, euskara gure altxorrik preziatuena dela esan dezakegu, eta herri garen aldetik geure nortasunaren funtsezko zutabeetako bat. Europako hizkuntzarik zaharrenetakoa dela ez dago zalantzarik. Mendebaldeko Europan sustrairik luzeenak dituen hizkuntza baita euskara. Sustrai horiek, Erromatar Imperioaren aurretikoak, Akitania osoan eta Bizkaiko golkotik Andorraraino bitarteko Pirineoen bi aldeetan agertu dira. Eta Erdi Aroan behintzat, Errioxan eta Burgosko ipar ekialdean ere hitz egin zela dokumentatua dago. Euskarazko lehenengo iditziatziak aurreneko mendekoak dira, Akitaniako hilarrietan agertuak, baina 10. mendera arte ez dira euskarazko lehenengo agertzen. Horren adibide, Donemeliagako glosak direlarik Errioxako Susoko monasterioan gordeta dauden glosak ero baztertestuak. Eta 16. mendera arte esen argitaratu euskaraz idatzitako libururik Bernat Etxeparek Lingua Baskonum Primitia edaituriko liburua euskaraz idatzi zuen arte 1545. Euskara zen garaietan Euskal Herriko hizkuntza nagusia. Ia Euskal Herri osoan mintzatzen zena. Dena den nagusitasun geografiko horri ez egokion nagusitasun administratibo edo ofizialik. Inongo erakundeak ez zuen erabiltzen euskara bere jardun administratiboan edo dokumentazio ofizialetan. Hizkuntza erromanikoek hartu zuten euskarari zegokion funtzio hori. Garaiz goiztiar haietatik hizkuntza haiek idatziaren prestigioa bereganatu zuten eta euskara berriz herri xearekin lotua gelditu zen. Euskarak eusten zion, nola edo ala, edaduari baina galdua zuen prestigioaren eremua. Euskara ezin zen erabili erakundetan, ez eskolan, euskararen galeraren atea beraz zabalik geratu zen. Gutxitze prozesu gogorra jasan du euskarak, mendeetan zehar, etenik gabe lurraldeak galduz. Batzuetan inguruko beste hizkuntza indartzuagoen influentziagaitik, eta besteotan gure hizkuntzaren aurka hartutako erabaki politikoengatik. Kontrako lege, dekretu eta agindu asko jasan ditu euskarak mendeetan zehar. Bere erabilera mugatu edo ezabatzeko asmoarekin. Eta agian norbaitek esango du pasatutako garaietaz ari naizela horrelako gauzak komentatzen dituanean, eta bai, batzuk pasatu ziren.
Euskara erroetaraino desagertzeko aginduen garaia pasatu da. Euskararen arrasto idatzia toki guztietatik, ilarrietatik barne ezabatzeko aginduen garaia pasatu da. Erabilera ere debekatua zegoen garaiaiek pasatu dira. Baina euskararen kontrako ahaleginak ez dira oraindik bukatu. Euskal Herrian euskaldunok oraindik zailtasunak ditugu gure seme alabak euskaraz heziak izan daitezen eta are arazo gehiago ditugu gure bizitza euskaraz egitea nahi badugu. Euskarak zoritxarrez oraindik bide luzea dauka egiteko normaltasun egoerara heltzeko. Ez dut ordea nik ukatuko erkidego honetan aurrera pausoak eman direnik azken 30 urteotan. Gizartearen eremu guztietan euskal hiztun gehiago dagoela ukaezina da. Baina euskararen normalizaziorako herrialdeen eta eskualdeen errealitate desberdinei aurre egin behar zaiela onartu behar dugun arren, zoritxarrez eremu euskaldunenetan ere ez dugu lortu erabateko normalizazioa. Euskararen egoera hobetzeko egin behar denari buruz asko hitz egin dezakegu, baina ez da gaur, ez da hau unea. Gauza bat izan behar dugu gaur argi. Euskarak laguntza behar duela, babesa, bultzada eta baita ere, eta batez ere, aitorpena. Mendeetan ukatu zitzaion prestigioa berreskuratu behar du, eta horretarako behar duen tokian jarri behar dugu. Euskara, gure herriaren ondarea bada, eta hala da, guzti hori dagokigu berezkoa bezala tratatzea. Guzti hori bakoitzak herri honentzat daukan proiektu politikoaren gainetik. Eta uste dut, ganbera honetako talde guztiak ados gaudela oinarri honekin bakoitzak esandakoaren anabera oinarrituz. Peperen kasuan adibidez, orain dela gutxi arte, presidente esan den Antonio Basagoitiren hitzak dakarskit. Basagoiti jaunaren hitzetan, euskara babestea eta sustatzea guztioi dagokigu, euskara euskaldun guztien ondarea eta euskal kulturaren elementu aberasgarria delako. Euskara aberastasun kultural nagusietekoa dela esan zuen Basagoiti jaunak, ideologiekin eta kolore politikoekin zerikusirik ez duenak. Pepeko burua izan deraren irudiz, euskara ezin da erabili euskalduna zaikatzeko eta euskarak bat egiteko eta elkar ulertzeko topagunea izan behar duela nabarmendu zuen. Bere hitzetan, Pepek ez dio uko ingo euskararen defentzarekiko konpromisoari. Eta hau ez da kasu bakarra. Peseren kasuan, Patxi López lehendakari ohiaren hitzak ere zentzu berean doaz. Irakurri behar ditudan hauek 2009ko euskararen nazioarteko egunean esandakoak dira. Euskara ez da ideologia konkretu baten ondare. Euskadi, Espainia, Europa eta munduko biztanle ororen ondasuna da. Kultura unibertsala hornitzen eta aberasten duen hizkuntza den enean. Euskaldunoi eta euskal instituzioei dagokigu hiztunei bidea erraztea, baina beti era orekatu emankor eta bazterketarik gabekoa. Euskara eta gaztelaniaren arteko elkarbizitza ezin dugu arazo bat bezala ikusi, baizik eta gizarte eredu solidariagoa eta aurrerakoiagoa lortzeko aukera bat bezala. Euskara non, han egon nahi dugu guk. Hitzen geografiak ez baitu mugarik. Euskara hiztun bat non, han behar dugu egon. Eta EAJ-taren txosten politikoak ere ildo berdina jorratzen du. EAJ-PNV-ek politika linguistiko aurrerakoi bat sustatzeko konpromisoa du. Euskararen inguruko ikuspegi komunitarioekin lotutakoa. Eta euskara oinarri finkotzat eta funtsezko ezaguretzat duen diskurtzuari eutzi behar diogu. Azken horren gainean, Euskadi bezalako nazio politiko eta ideologikoki anitzean elkarbizitza eraikitzeko. Paraleloki, betidanik euskara ondare komuna dela eta ez soilik nazionalismorena esateko izan dugun komentzimendu berarekin, beren buruak nazionaltatzat ez dituzten pertsonek euskara eta azken horren erabileraren normalizaziorako konpromiso aktiboa bere egin ditzatela nahiko genuke. Inor ez dago betebehar horren horrek arrakasta izan dezan eraginkortasunez jokatzeko ardura sozialetik salbuetsita. Noski, testu hauek beste zabalago batzuen zatiak dira. Baina zati hauek
Zati hauen irakurketarekin adierazi nahi izan dudana zera da. Denok daukagula argi, euskara denon ondarea dela, eta ondorioz denon ardura izan behar dela ondare hori mantendu eta sendotze. Izatez, euskara ez da soilik denon ondarea. Daukagun ondarerik zaharrena baizik. Beste ohitura, usadio, edo edozein legeren gainetik. Gaur eguneko gizartean funtsezkoa uler dezakegun beste edozein ezaugarri edo eskubide baino lehenago euskera han zegoen. Gure arbasoen bizitzaren erdian. Berriz diot, euskara da euskaldun egiten gaituena eta euskara da historian zehar euskaldunuk egin dugun ekarpenik handietenetekoa, handien ez bada, baina zoritxarrez gehienetan ahaztutakoa. Ez dezagun akatza berriz errepikatu eta eman diezaiogun gizarteari ahaztuko ez duen mugarri bat egutegian. Edo, hobeki esan da, jada egutegian dagoen egun bat bihurtu dezagun mugarri euskal gizartearentzat. Baina ez soilik gaur egungoarentzat, etorkizunezkoarentzat ere. Uler dezatela egun batean erabaki genuela euskarak merezi duen berezitasuna aldarrikatzea eta beraz, abenduaren 3a euskararen nazioarteko eguna, euskal gizartearen erreferentzia eguna bihurtzea jai egun ospakizun egun bihurtuz. Mila esker. Eskerrik asko Urizar jauna.